Lanbide heziketa dualaren inguruan berba egin behar dugu gaurkoan, izan ere arduradunek diote emaitza aipagarriak ematen ari dela. 2012an hasi zen Bergarako Miguel Altuna Institutua eskaintza horrekin. Lanbide heziketako teknikari edo goi mailako teknikari titulua lortzeko aukera ematen du eta xede nagusia ikastetxearen eta enpresaren artean garatutako ikaskuntza prozesua da. 6 ikaslerekin eman zioten hasiera egitasmoari orain 5 urte eta izena ematen duten ikasleen kopurua handitzen doa ikasturtetik ikasturtera. Ikaskuntza eta prestakuntza lan kontratu edo beka bidez gauzatzen da, eta baliagarria da gazteak lan merkatuan sartzea errazteko. Kalitatezko lanpostuak sustatzen dituela adierazi dute arduradunek. Dual sistema gauza bat lagatzen da bena da bintzat, lanpostu kualifikauetan jentia modu komodo baten edo bintzat ez olako modu azkarrian formatzea. Eta oinarte enpresetan bintzat, nahiz da titulauak lanien hasi, beti zauan urte bete edo 2 urteko kualifikazio epe hori ahalegintzen ga, oin ikasten daren bitxartian murrizten. Atzo jardunaldi berezi egin zuten Miguel Altunan eta 25 enpresako ordezkariak elkartu ziren bertan. Horien artean ziren esaterako Goizper, Ulma, Lakor, Koprezi edo Talleres Oregi. Guztiek baloratzen dute modu oso positiboan dual sistema. Eta 3-4 urte hauetan oso esperientzia positiboa izan da. Alde batetik enpresak aukeria dauko langilea ezagutzeko, dual langilea, ikaslea da, baina guk ere gure proiektua erakusteko denbora daukagu. Beste alde batetik daukagu aukeria bebai, guk pertsonia gure kulturara, gure prozesuetara eta egokitzea ere baita, eta hori oso gauza positiboa da. Eta azkenik ere, langileentzako ere, kasu honetan ikuspegi bat ematen zaio lan munduaren ikuspegi hori, eta laguntza bat bebai da zaharrera mundu hori zabaltzeko, kotizazio mailan ere hasiera bat dauka, eta proiektuen ikustote oso baliagarria dela, eta gaur egun goi zikloetan bakarrik ingenieritza proiektuetan ere dual sistema hori gero eta gehiago lantzen ari den gauza bat. Dual sistema eraginkorra da ikasleei lan merkaturako bidea errazteko. Epresentako berriz langile kualifikatuak aurkitzeko modua da. Dituzten beharretara egokitutako langile kualifikatuak hain zuzen ere. Ikusten duguna da ikasliantzako sekulako aberastasuna ekartzen dabela horrek, bere lan munduko txertaketa edo bintzat lehengo pausua dalako, eta enpresa mundura begira, langilea, ikaslia bera langile geuk bihurtzen dugula. Geure itzen dugu pertsonia, eta orduan asko ikasten dau, ikasitzako elementalian ikasitzako guzti hori dana, itzen dabena da praktikan jarri gurekin, eta guk irabazten duguna da, langile horri gure filosofia, gure lanitzeko modua, enpresa zela ezagutu, eta guzti hori dana berai helarazten dotzagula. Lanbide heziketa dualarekin ikasleek egindako lanaldiari dagokion ordainsaria jasotzen dute izenpetutako kontratuaren edo hitzarmenaren arabera. Gizarte segurantzan ere kotizatzen dute. Azkenean esperientzia gehiago hartzen dozu, urte bat egoten salanian, eta azkenean esperientzia handiagoa da, eta enpresio beto zautzen dozu, eta gero igual gelditzeko aukera gehiago daukazu.